Egunon, Kontxo Londo nauzue, Ingeniaritza Energetikoa Sailekoa eta Industria Ingeniaritza Unibertsitate Masterrean eskaintzen den Ingeniaritza Hidraulikoa espezialitateari buruz, arituko natzaizue. Lehenbezi, espezialitatearen testuinguruari buruz arituko naiz. Jarraian, bertan eskaintzen diren ikasgaiak laburki deskribatuko dizkizuet, eta espezialitatea ikastaroan, bai akademikoki eta bai lan esparruan zabaltzen zaizkizuen aukera anitzak aipatuko dizkizuet. Ingeniaritza hidraulikoa espezialitateak aplikazio ugari ditu eta etorkizun oparoa gero inguruan. Espezialitateari jorratzen ditugun ezaguerak aplikagarriak dira gure gizarteak aurkezten dituen ia eremu guztietan. Aplikazioak meteorologian eta ozeanografian, aerosorgailuen eta zentral hidraulikoen bidezko ekoizpen elektrikoa, baita marea eta olatu energiatik abiatuta ekoiztu daitekena ere. Zuzeneko aplikazioak makina erramintaren sektorean, simulazio konputazionalak, aplikazioak medikuntzan, uraren zikloaren kudeaketa integrala, ibilgailu mota guztien propultsioa eta bar. Hortaz, espezialitate honetan bereganatutako ezagutzak hainbat eremuetan dira aplikagarriak, eta horiek jarraian aipatuko diren ikasgaien bitartez lortuko dituzue. Espezialitateak 6 ikasgai ditu, guztira 30 ECF kreditu. Horietako 2 masterreko lehenengo mailan ikasten dira eta beste lauak bigarren mailan. Jarraian, horien deskribapen laburra eskainiko dizuet. Masterreko lehen mailan landuko diren 2 ikasgaiak hauek dira. Baliabide hidraulikoen eta zentral hidroelektrikoen kudeaketa. Irakasleak Natalia eta Igor dira. Ikasgai honetan, uraren ziklo integrala aztertzen da, identifikatzen direlarik zeintzuk izan daitezkeen baliabide hidrauliko aprobetxagarriak. Ingeniaritzaren ikuspuntutik horien kudeaketa egokia egin ahal izateko. Zentral hidroelektrikoen diseinurako beharrezkoak diren oinarrizko kontzeptua garatzen dira ere. Ikasgaiaren ikuspegia guztiz praktikoa da. Hainbat instalazio desberdinetara bizitak egiten direlarik ikasgelan ikasitakoa in situ aplikatzeko asmoz. Tradizioz, Barazarreko lurrazpiko zentrala, Iberdrolarena eta Bilbao Bizkaia Airportxorgaren zenbait instalazio bizitatzen dira. Jarraian, hidraulika buruz arituko naiz. Irakaslea Gustavo da eta hau ikuspuntu oso praktikoa du ere. Ikasgaia presiopeko olioaren bidezko indarren transmisioaz arituko da. Honetan, departamentoak dituen panel hidraulikoetan zirkuituak muntatuko dira fisikoki, horiei dagozkien balbulekin eta eragengailuekin. Ikasgai honen esparruan, gure inguruko enpresa oliohidrauliko handienetako bat ere bizitatu ohi da, INE enpresa. Bigarren mailakoak hurrengo lau hauek dira. Pneumatika nik neuk irakasten dudana lehenengo mailan ikasitako oleohidraulikarekin oso lotuta dago. Indarren transmisioa ere lantzen du, baina kasu honetan olioaren ordez aire konprimatua erabiltzen da. Ezaguerak modu praktikoan bereganatzen dira. Zirkuito pneumatikoen funtzionamendua ulertu ondoren, hauek fluidsin softwarearen bidez diseinatuko dira eta ondoren zaileko laborategiko panel pneumatikoetan muntatuko dira. Pneumatikak aplikazio ugari ditu automobilgintzan, robotiz industrialetan, makina erramintan eta bar. Espezialitatean, fluidoen mekanika konputazionala deritzon ikasgaia ikasteko aukera baduzu ere. Horren irakaslea, Alberto da, eta ikasgai honetan fluidoek solidoekin duten interakzioa simulatzen da CFD izeneko koden bidez. Horrela, egoera desberdinetan fluidoek aurkezten duten portaera simulatuko da ordenagailuan. Horretarako, aztergai dugun geometria definitu ondoren ingurunea diskretizatuko da. Jarraian, fluidoen mekanikaren ekuazioak ingurune baldintza jakin batzuetan aplikatuko dira, fluxu parametroen simulazioari hasiera emonez. Hala, bat formulako aleroien diseinua optimiza daiteke, adibidez. Edo offshore, aerosorgailua jasaten dituzten egitura flotatzaileen portaera aurreikusi. Fluidoak turbomakinen barruan duen portaera ere aztertu daiteke. Abiadura vektoreak edo presio eremuak marrastuz. Sistema hidraulikoen ustiapena eta mantentzen lana ikasgaiak Gabriel du irakasle bezala. Eta ikasgaiaren ikuspegia oso praktikoa da ere. Honetan SWMM programa erabiltzen ikasten da. Programa hori ingurumena babesteko Estatu Batuetako agentziak EPAk garatu du.
Programa euri-urak simulatzeko eta kudeatzeko erabiltzen da. Eta hainbat egoera simulatzen dira ibai ibilketetan, hondakin uren araztegietan eta etxeko instalazioetan. Ikasgaian zehar, uraren ziklo osoaren jarraipena egiten denez, horri dagozkion instalazio hidraulikoak aztertzen dira. Urtegiak eta zentralak, araztegiak, udateko uraren tratamendurako estazioak eta bar. Azkenik, jariakinen zareak dugu. Raulek irakasten duena. Fluidoak garraiatzeko erabiltzen diren auditoria sistemak zetasunez aztertzen ditu. Honetan, EPANET izeneko programa erabiltzen da. Munduan oso zabalduta dagoena. Eta berriro ere, EPAK garatutakoa dena. Software horren bitartez, fluidoak banatzeko sistemak simula daitezke. Konplexutasun handiagoa edo txikiagoa aurkeztu dezaketenak. Horien diseinuaren eta eragiketaren optimizazioa ahalbidetuz. Ikasgai honek aplikazio eremu ugari ditu. Oro har, urbanaketa, saneamendua eta industria eremuko auditoria sistema mota guztiak. Horrela, ingeniaritza hidraulikoaren espezialitateko 6 irakasgai horiekin emandako irakaskuntzari esker, aukera ugari izango dituzue zuen kurrikuluna garatzeko. Ikusi dezakezuenez, espezialitatean uraren eta energiaren kudeaketara eta aprobetxamendura. Zuzenean bideratutako hainbat disiplinak garatzen ditugu. Baita modelatze eta diseinu industrialera, energiara eta industria zerbitzuetara bideratutako disiplinak ere. Beste batzuk disiplina anitzekoak dira. Izaera balioan iztunak dituzte eta horien aplikazioa industrian ugaria da. Gure espezialitateko ikasleek hezkuntza lankidetzako praktikak egiten dituzte. Aldi berean praktika horiekin batera malak garatzeko aukera dutelarik. Horietako askok sektoreko puntako enpresetan, Iberdrola, Sener, Idom, Haize Hauen eta bar, enpresetan egiten dituzte. Beste batzuek gure inguruko puntako zentro teknologikoan egiten dituzte, Tenalian, Ternikerren eta bar. Hori gutxi balitz, gure laborategietan horiek egiteko aukera dago ere. Horrez gain, Bilbao Bizkaia Ur Partzuergoak duen enpresa gelan uraren gela izenekoan, ordaindutako praktikak eta mala egiteko aukera duzu ere. Bada, ingeniaritza hidraulikoa espezialitatean sartzen zareten ikasleek lan irtera aukera zabala duzue. Aipatu den bezala, espezialitateak lotura estua du energiaren sektoreko puntako enpresekin eta uraren zikloaren kudeaketa integralean aritzen diren horiekin. Halaber, proiektu hidraulikoen garapenarekin lotura zuzena duten enpresekin. Profesional eskaera handia da arlo guzti horietan eta zure inguruan diren sektore industrialeko lan merkatuan sartzeko aukerak handiak. Gainera, zuen prestakuntza akademikoan beste urrats bat ematea erabakitzen baduzue, doktorego programa batean sartuz, zailean zenbait ikerketa lerro ditugu, horietan espezialitatean ikasitakoa baloratzen delarik. Zehazki, itxarren eta eolo taldetan eta fusio materialaren eta ingurumen zaintza erradiologikoaren laborategietan espezialitatea ikasi duten ikasleen parte hartzea nahi dugu. Ikusten duzuenez, ingeniaritza hidraulikoa espezialitateak ate asko zabalduko dizkizue, bai lan arloan, bai arlo akademikoan. Ingeniaritza hidraulikoko espezialitatea egiten zuek ikustea espero dugu. Laster arte!